Bai, hirugarren galdera, zer da zuretzako marka bat, ez? Donostiako San Martin merkatuan Adarrazpi zer da? Ima Iriondo, Mikel Beldarrain, zer dira bertan, ez? Azkenean gaur markaren eztabaida irekita dago, ez? Ta zer dira Ima eta Mikel, ez? Zoen produkzioan eta zoen markan. Bueno, gu famili bat gera, osea, esan nahi dut, Adarrazpi azkenean ekoizle batzu gera, saiatzen gehala egunero aldan ondona egiten gauzak, egunero jaikitzen gehala ilusio batekin, eta dela produktu on bat ateratzea merkatua, eta, bueno, azkenean da kate bat. Guk ingurumena zaintzen dugu, ahalik eta ondoen, hartalde bat zaintzen dugu, Idiazabal gazta ekoizten dugu beste produktuen artean, eta gero merkaturatzen dugu, ez? Orduan, bueno, guk, de hecho, San Martinen hasi ginen orain dela 12 bat urte, eta jende asko gonbidatu dugu, gure etxea ezagutzea nola egiten ditugun gauzak, azkenean iruditzen zaigulako ezagutzen dezun hori, bueno, gehiago baloratzen dezula, Eta orduan, gure meta edo gure helburu bat izan du da beti, ahalik eta ondoen ekoiztu, gure lanbide egin hartzantza, eta, bueno, jendeak hori eskertzen duen bitartean, gure produktuak erosten dituen bitartean, aurrera gu segituko dugu gure aktibidade honekin, gure hartaldearekin, eta ingurumena eta guk aldeguna ahalik eta ondoen egiten, zaintzen. Eskerrik asko, Ima.